Vicente Martínez, zuekin berriro ere. Osasuna. Otza nahi gabe bat baino latzago, eta urteak egun baino gehiago. Bosteun eta hirurogeta hauts samina zabaltzan. Probatzuen ustez ordaintzan dagokian zigorra. Maite duten entzat berri askatasuna izan. Baina hori nork ulertarazi etxean zai bakarri denai. Bosteun eta hirurogeta haupa gehiago gure bihotzian. Gure bihotzian. Bat, tak, bi, iru, tak, hau.